Zu Beñat kantaria zara, zu Iñaki soinu teknikaria. Beñat kantaria da, Iñaki soinu teknikaria. Iruna bertso 10eko txikian, Beñat hasita. Probatzen ordu bete, degu pasatua, ta hau da publikora, ezin ainatua, herrian zuzintuzten nunbait hautatua, baina nere ahotsan ta nere kantua, zuregatik aldago desafinatua, zuregatik aldago desafinatua. Maian gora da bera, ekin eta ekin, kontzertu bakarra da 11 alegin, agudoak behian da medioak erdin, tipo honen ahotsa disimulazedin, baino milagro handirik ezin dugu egin, baino milagro handirik ezin dugu egin. Milagrorik ez baina, ze izerdi tanta, ez harria urratuz, kanta eta kanta, normala izatea horren beste lata, hainbeste distorsio, hainbeste zarata, bibalaki loitua egongo zerata, bibalaki loitua egongo zerata. Ta gainera ezin du, isilik mantendu, ni bien bitartean, hau jarri, hau kendu, jendea eman diota maika ukendu, hobe gaur egin bada eukiko bagendu, feriko eskopeta gaina fallatzen du, feriko eskopeta gaina fallatzen du. Neri ipinitako tipo hautarteko, zain daukat baitian zuzen emateko, ni ustez sortu nintzen ta kantari peto, nienago ohitua hola egoteko, dutxan ateratzen zait asko zazobeto, dutxan ateratzen zait asko zazobeto.
Agudo tan gadito, tan grave, tan grave, tan grave, tan grave. Bai dutxan kantatzeko zu hobia zaude. Azken hau gutxo bat orain bare, Madelen tapia naiz, ara orbitalde. Orain instrumentalak moda daude. Orain